Aldaketa batzuk zalapartaz gertatzen dira. Beste batzuk berriz isilpean inor konturatu gabe. Horrela, kolore gabetu zaizkigu kirol portuak isilean inor konturatu gabe. Inor konturatu gabe, ez. Konrado Mugerza konturatu da eta hari esker gainerako guztiok. Konturatu zara gure itsasportu koloretsuak ere maskara zuri batek estali dituela. Izan ere, poliesterrak egurraren leku hartu duenetik, portuak zuri bihurtu dira, euren identitatea galdu dute. Horretaz, gogoeta egitera gonbidatzen zaitu Zura eta Ura proiektuak, argazki eta testu literarioen bitartez. Maiatzak 18an museoen nazioarteko eguna ospatzen dugu. Zatoz itsas museumera eta ezagutu Zura eta Ura erakusketa Konrado Mugertzaren eskutik.